Bideo honetan aztertuko dugu zeintzuk diren neurketen emaitzak eta hauei dagozkien probabilitateak. Eta horretarako hartuko dugun adibidea edo gure referentzia izango da Hamilton dararekin gertatzen dana. Demagun Hamilton dara ezagutzen dugula eta kalkulatu ditugula Hamilton dararen autofuntzioak eta autobalioak. Hauek ditugu, psi-n dira Hamilton daren autofuntzioak, eta hauei dagozkien autobalioak dira n horiek. Autofuntzio horiek, badakigu, errealak aukera ditzakegula, eta oinarri ortonormala osotu dezaketela. Hau da, haien arteko biderkaura eskalarra, hartzen badu bi autofuntzioen arteko biderkaura eskalarra, delta n, Kronekerren delta nm berdina dugula. Bere Schrödingerren bere ekuazioa proposatu zuenean, egin zuen lehenengo gauza zen hidrogeno atomon kasurako kalkulatu zituen autofuntzioak eta autobalioak. Eta lortu zituen autobalioak Bohrren ereduan lortu zuen elektroien energien berdinak ziren. Eta horrek itzelezko arrakasta suposatu zuen bere garaian. Ez Bohrren ereduan ateratzen ziren berdinak zirelako. Batez ere, energio hiekin azaldu egin alzalako, ordura arte azalgaitza ziren elektroien eta atomoen espektroak. Hau da, horrek esan nahi zuen autobalioak zeukaten esangura fisikoa. Zeren eta elektroiek hartzen zuen energia, lezaken energia Hamilton darren autobalio horiek zirelako. Hau da, hidrogeno edo beste edozein atomo batean elektroien energia neurtzerakoan guk lortu ditzakegun emaitzak ziren Hamilton darroien autobalioen berdinak. Hori dela eta orduan autobalio horiek badaukate bere esangura fisikoa. Orduan, horren arabera ematen du, behintzat Hamilton darri dagokionez, emaitzak, lortu ditzakegun neurketen emaitzak Hamilton darren autobalioekin daudela lotuta. Hori alde batetik. Baina bestaldetik esan genuen bezala, gure uin funtzioa oinarri honetan, Hamilton darren autofuntzioen oinarrian garatu genezakeen, eta uin funtzioen adierazpen orokor bat, olako bat izan daiteke. Daukagu Cn bider psi-n eber minus i n zati h barra t. Beraz, hemen ez dago autofuntzio bat bakarra, garapen honetan ez dago autofuntzio bat bakarra. Hemen autofuntzio asko egon daitezke. Orduan, halako egoera bat badugu, zein izango litzateke egoera honen gainean energia neurtu ezkero lortu genezakeen energien balioa. Horretarako, kontutan hartu behar dugu, orduan hartu zen uin funtzioen interpretazio probabilistikoa dugula. Hauxe dugu Kopenhageko interpretazioa. Eta hori dela eta orduan kalkulatzen badugu, uin funtzio honi dagokion norman, ateratzen dugun adierazpena ondorengoa dugu. Egin dezagun, beraz horretarako, egingo duguna izango da, kalkulatuko dugu zein den uin funtzioaren biderkaura eskalarra. Hori egiteko, egingo duguna izango da, ordezkatuko dugu, hementxe daukagun uin funtzioa daukagun garapen honekin.
alde batean jarriko dugu adierazpen hori. Eta bestaldean, gero dana batukari baten barruan jarriko dugunez, hementxe batukariaren indizea diferenteak izendatuko ditugu. Kasu honetan M bezala jarriko dugu. Egingo dugu hementxe daukagun biderkadura eskalarra. Bueno, dana esan dugunez batukari baten barruan jarriko dugu. Hementxe agertzen denen koefizienteak atera ditzakegu biderkak eta eskalar honetatik, baina horretarako kontuan hartu behar dugu eskerren dauden koefizienteak konplexu konjukatu bezala hartzen direla, aterako direla, eta bestaldean daudenak normal ateratzen direla. Eta dana batukari baten barruan jartzen baditugu, orduan daukagu CN-ren konplexu konjukatua, emeti datorrena, gero bestaldetik daukagu beste horretatik datorrena C bider M, gero hementxe daukagu hortik ateratzen den esponentziala daukagu E ber I, N minus EM, hau izango dugu, EM hause dugu eskubitik datorrena, zati H barra bider T, eta gero geratzen zaiguna da, bi hauen arteko biderkadura eskala. Baina, bi hauen arteko biderkadura guk aukeratu daukagun oinarria ortonormala izan da, bi hauen arteko biderkadura eskalarra Kronekerren deltaren berdina dugu. Horrek ze esan nahi du? Hementxe agertzen den batukari honetatik bakarrik N eta M-ren berdineko ekarpenak izango ditugula. Beraz, hementxe daukagu berdin, hortik bakarrik bat izango dugu, bi hauek N eta M berdinekoak ditugunez, orduan hementxe izango dugu CN-ren modularen karratua, N eta M berdinek direnez orduan esponentziala bat geratzen zaigu, beraz, hau dugu. Hau da daukagun batukaria. Zer esanik ez, hau guin funtzioa normalizatuta badago, orduan, hau baten berdina izango dugu. Eta hemen ikusten zuenez, hementxe daukagu probabilitate honetan, azkenean guztia bat ematen duena, hementxe dugu uin funtzio edo N ekarpen ezberdineko ekarpenak ditugu. Eta ekarpen bakoitzari ematen zaio interpretazio probabilistikoa. Hemen, azken finean, hemen izango dugu adibidez C baten modularen karratua, gehi C biren modularen karratua, gehi horrela guztiekin eta hause baten berdina emon behar du. Ekarpen bakoitzari emoten zaion interpretazioa, Kopenhageko interpretazioaren barruan, da bat egoeran egoteko probabilitatea. Beste ekarpen hauxe izango litzateke bi egoeran egoteko probabilitatea. Hau da, hasierako egoera hau izan da, guk ezin dugu ziurtatu gure sistema ze egoeratan egongo den. Zer esanik ez? Egoera honetan egonik, energiaren neurketa eginez, energiaren balioren bat lortuko dugu. Lortuko dugun balio hori, Hamilton-Darren autofuntzioetariko bat izango dugu, baina zein, ezin dugu hau aldez aurretik esan, zein izango dugun. Interpretazio probabilistikoren barruan, gu bakarrik esan genezaken zein den, kasu honetan, E batekin lotutako probabilitatea, E birekin lotutako probabilitatea, eta horrela guztiekin. Beste autobalio guztiekin. Hau da, guk bai aldez aurretik esan genezakela, zein den autobalio bakoitzari dagokion probabilitatea. Eta hause dugu, garapenari dagokion koefizientearen modularen karratua. Bueno, eta hau,
ez da Hamiltondarrarekin lotutako gauza bakarra edo ezaugarri bakarra, zabaldu egiten da kontzeptu hau beste edozein eragileekin. Hau da, beste eragile bati dagokion neurketa eginez lortu dezakegun balioa jakiteko, egin behar duguna da eragile horri dagokion autobalioak kalkulatu. Hau da, demagun A magnitudea dugula, horren neurketak egin nahi ditugula, magnitude fisiko bat, lehenengo egin behar dana da, magnitude horri dagokion eragilea aztertu. Eta gero, eragile honi dagozkion autofuntzioak kalkulatu. Karo, autofuntzio horiek diferenteak izango dira. Eta honi dagozkion autobalioak aztertu. Hauek, autofuntzio horiek ere, Hamiltondarren autofuntzioa bezala, oinarri bat osatzen dute. Eta oinarri horrekin lotuta daukagu eragile berri horren autobalioak. Oinarri hau aurrekoetan esan genuen bezala, baita ortonormala aukera genezaken beti eta oso komenigarria dugu horrela izatea, ortonormala izatea. Eta oinarri honetan baita garatu genezaken daukagun beste edozein uin funtzioa. Hau da, edozein uin funtzio hori garatu genezaken oinarri berri horretan. Eta kasu honetan izango nukeen balako koefizienteen banaketa. Nola kalkulatu koefiziente horiek? Hori kalkulatzea ere oso erraza dugu, izatez horretarako egin behar dugun edo jarraitu beharreko estrategia da Hamiltondarren autofuntzioetan garatzeko jarraitutako estrategia berdina. Hortxe agertzen diren koefiziente horiek kalkulatzeko dira egin behar duguna da biderkadura eskalarra hau. Oda, demagun uin funtzioa ezagutzen dugula, gure autofuntzioak ere ezagutzen ditugula, beraz, azken finean, honi dagokion integrala da egin behar duguna hemetik koefiziente hauek ateratzeko. Eta baldin ja aterata baditugu, orduan esan genezake egoera honetan egonik AN eta A neurtuzkero AN autobalioa lortzeko probabilitatea dugula garapen honi dagokion CN-aren modularen karratuaren berdina. Beraz, edozen egoera batean egonik, guk jakin nahi badugu zeintzuk diren A edozein magnitude baten neurketen ondorioz lortu ditzakegun emaitzak, dira lehenengo autobalioak kalkulatu. A horren, eragilearen autobalioak kalkulatu. Eta autofuntzioak. Autofuntzio horietan sortzen duten oinarrian egingo dugu daukagun egoeraren garapena. Azken finean, gure helburua izango dalako koefiziente horiek ateratzea. Eta hauek izan da, badakigu zein izango den autobalio bakoitzari dagokion probabilitatea koefiziente horren modularen karratua izango dugu.